Gaua estudio berrietara egin dugu bidai, Laukatu talde gaztea ezagutzeko. Bertan grabatu dute debuteko diskoa, eta bertan batu gara Ander, Aritz, Estaniz eta Xabierrekin. Laukatu taldearen diskoa rock koordenaetan dator, eta ez usten ikusi du argia, inongo aurre promozio edo kanpainari gabe. Ba, agian da, hasi gara, bueno, eta hasi ginelako, hori zuk esan moduan duela bost urte, eta beti uki dugu buruan diskoa grabatzenen asuntoa. Eta beti egon gara holako ba, promesa faltzuak moduan botatzen, ez da? Ba, bai, orain atarako dugu diskoa, ez orain atarako dugu diskoa, eta azken baten da, pazientzia askorekin hartu nahi izan dugun proiektu bate bai, eta orduan erabaki dugu horrela ataratzea promesa faltzu hoien kontra joateagatik, ez da? Apur bat ez esateagatik, bai, orain atarako ez, pum, atarako dugu eta listo, eta kaleratuko gara, duela asko gaino nahi genuen kaleratu proiektu hau, eta orduan modurik hoberena iruditu izan bai, sorpresa moduan bidaltzea. Beldurrak marrazten diskoa formatu digitalean kaleratzen da oraingoz. Formatu fisikoak itxaron beharko du. Bai, bai, hombre, gure buruan beti dago diskoa fisikoan eta hasiera batetik diskoa fisikoan atara nahi genduen, baina hombre, egoera hau oso egoera saia pasatzen gabe izan egoera hontan, gu ere bai, ba, erreparatzen diogu asko bai diruari, eta ere bai zer funtzionatzen dagoen oin eta zer kez, eta jo, merezi digu oin disko bat fisikoki ataratzea non denbora guztian streaming bidez entzuten diren hauek, jo bai, baina eske rock disko bat da, osea, da disko bat aluso esaten dana moduan, orduan aldrebesa gara beti izan dugu. Eta orduan nahi izan dugu bai, ba horrela atara, ez da gaur egun ataratzen diren moduan, streaming bitartez eta horrela. Bai, badukagula pentsatuta etorkizun baterako edo urtean zehar diskoa fisikoan ataratzea, baina oraingoz erabaki dugu jenteak disfrutatu alizatea libreki eta horrela urtean da. Laukatu rock talde bat da. Rocka bere zentzu zabalenean ulertuta. Moldaera ezberdinak lantzen dituzte diskoko 8 kantuetan. Rock gogorretik, pop melodia gozoetara. Bai, etiketa bat jartzearen, hola, zuk esaten duzun moduan, etiketa bat jartzearen rocka esaten dugu egiten dugula, baina egia esan guk ez dugu inoz musika egiten pentsatzen genero baten amaituko dauela beste horrek, edo ez dut letra bat pentsatzen esaten, bueno, ba, hau izan behar da, gitarrekin eta bat, eta. Ez, hori nik uste naturalki bai gurtatzen dela, bertan ba, bai entzaiatzen eta sortzen gabe izan bitartean, eta horregaitik, eta bakoitzak, bai janduelez, inspirazio eta artista oso ezberdinetatik, urtetzen da azken baten rocka soinua daukan gauza batek, baina gero euren beraren barruan subgenero mila dauzenak eta soinu aldetik bai ez dana orain arte bai bada. Okay, laroi garren hamarkadan eta laroi eta margarren hamarkadan egiten zen musika rockero horren santzua dauka, baina bai joan gara burbatarago, ez da? Eta ez bakarrik hortan definitzen, ez definitza bakarrik rocka da. Horrez aparte gainera kontutan eukin behar da bai, disko hau, bueno, disko honetako abestizek urte askotan zeharrein duguz, ba, 5-6 urteetan zeharrein duguzen abestizek dire, eta bueno, ba, epokak bebai asko influentzia odosku eta bertako, ba, bueno, bai gure gustuak eta zer entzuten genuen, eta hori gainera gaztetatik hasi ginela, ba, janduguzen influentzia horrek, ba, bintzet kutsu bat abesti bakotzak deko desberdinek bebai. Eta bide horretan, rock banda batek, basu bateria joko indartsu bat behar du. Anderrek eta Estanisek osatzen dute oinarri ritmikoa, kantuen zutabe sendoak osatuz. Ba, egitzen zen, nahiko txu, bueno, asko landu genuen basie, oza, batez be Anderrek eta Bizok, ze hori izan zen, diskoa montetako lehenengo urratza edo, azken finen, base hon batetik hasitze asko zerreza ba beste da nahitzi. Ganera gu gure artien kimika nahiko ona dekogu. Da hori nabaritu itzen da asko gero joten gauzela da holan
ja, osea, momentuen dakigu zer jo, da batera joten dugu, da askotan igual kanbisoak batera itzen dugu, lehengora improviseta, orden hori nahiko ondo funtzionetan dugu. Bai, erresa bitzen da. Bai, ez da, eta gero asko pentsatu dala, bai, diskoan eta ze soinu nahi gendun, eta asko erreparatu dugu bai, bajoak eta bai bateriak euren soinu propioa eta euren hori ukitza bai asko lan da. Hori da, osea, azken finean indan izan da preproduzio lan importante bat, aspektu horrek begiratzen, soinuek eta en general eta basiona komentatzen duena, ba hor asko lan du da bai. Nik anera Gile Peñan da Zubelen laguntziokiot, bizek dizela perkusionistak, da orduen hori asko nabarritu inizot, bai. Ibilitako bide bakaratiak aldatu ezin diren norabideak entzun arretaz hau zure kanta data historioa hasi baino ez da lau orduz gure bideak elkarri usten saiatuz. Gitarretan lan polita egin du Xabi Bengoak. Askotariko riffak landu ditu 8 kantuetan zehar. Egiz esan ni ba Asier Zubeldugaz batera jarri ginen hor soinu desberdinak probetan, esan duten preprodukzio horretan egin genuen denbora asko soinu desberdinak probetako, ampli desberdinak probetako. Eta azkenien ba, set simple edo txikitsu batea zigratu ginen guri guzti jakune, pues garbi on bat, distorsiño bat guztetien jakune, eta gero pedalera analogiko bategaz, ba, sartu genuzen bertatik efektoak, eta, bueno, eta batzutan gordinik bebai joaten ziren, eta ba, holan, lortu genuzen horrek gitarrak, eta bueno, joteko gero erak bebai apuru bete influentzietan dugu, baina bueno, soinu ebintzet holan hola lortu genuen. Zuk bai soinu oso espezifiko bat bazen euken pentsatuta, ez da? Bai, diskorako ari hautik izedanok etor ginen ja gauzakaz buruen, egiz eta gero hemen asko aldatu zirela bai, onerantza, danon, era batera gauza koherente bat edo hitzeko, eta bueno, hori da, izan zuen, pase genuen prozesua, hasieran, preprodukzio horretan. Ahotsa dago guztiaren gainetik. Aritzek erregistro ezberdinak erabili ditu kantu bakoitzean. Kolore ezberdinekin melodiak jantziz. Bai, niri asko gustatzen zait ze soinu geratu den eta niri bai beti pentsatzen abots guztien, osea, bai instrumento guztien kai abotsaren mimesi bat lortzera goazela. Eta, bueno, abotsan aldetik esan alda, bueno, abotsa garbi doala, eta hori gauza bat oso argi geneukana da, disko guztia garbi joan behar da, bai, reverapur batekin eta horrela, baina bai hori erakusten noraino dauzen gure kapasitateak, ez da? Osa, disko hau da, basikamente, laukatu noraino heldu alda. Hau aldago egin eta hemendik aurrera zer egin aldugun, ez da? Da apur bat bereiztea gure soinua zein den. Lehen disko honetan, taldea karo ezberdinetan idatzitako kantuak topa daitezke. Eraginak askotarikoak dira, eta taldeak bere berezko soinuaren bila jarraitzen du. Bai, beti daukagu hori, ez da, zein da gure soinua eta zer egiten dugu benetan, edo zer nahi dugu egin, eta hori da, ba, galdera horiek alegindu gara diskonekin erantzuten. Eta nik uste dut nahiko gauza borobila urten zaigula, eta soinu propio bat entzun aldala. Ezken finen horrek kantak oso sentiko erradie, da, azken finen golpiek zelan emon, edo zen nota jo garrantzazkoeko. Ez teko igual beste kanta batzun moduen, ba igual alza ere bigi igual tranquila edo hemen osea, zorrotze izin biza horregaz. Gu bebai nahiko metaleroa gara. Bai. Horten gure genuen bebai gure puntxe sartun da ja algenun ninja sartu nintzen genuen ala minimo.
Bai, hori gertzen da. Osea, zapatilla sartu behar danean, horne bizei enkargetan die ondo. Bai, bai, bai. Askotan pasetan da igual non hor datorrela idea bategaz edo dena alakoa, da beste batek beste beran erara joten deu, de repente kanta oso aldatzen da. Baina gero, claro, osea, daukazu abesti bat dana oso gogorra eta gero parte xamur hori daukana. Eta horregatik, ba, bai, batzutan ideia batekin zatoz, baina derrepende, pum, ba, aldatu egiten da. Nik uste dut, diskoan guztizen zier, duza bat ikusten dena, bentseta besti ize danatan, danatan ez, baina bueno, dela horrek aldaketak bera bestizen barruan, ez da? Esan dugu, euritantein izan zara lehengoa, eta euritantein dauz olako aldaketa batzuk, eta gero txakurrek erazoaz, eta txakurrak deko zu dinamika oso, pues, zabala, hori da. Gure ametxen hizkuntza mundu honetan, gure funtsa kalean jausten diren euritanteek eragiten didate tristura hutsa, tristura hutsa. Zein da bizitza honen arrazoia, zein da, zein da. Gaua estudiotan grabatu da taldearen debuteko lana. Ez hori bakarrik, Jon Asier Zubeltu eta Gille Peña soinu teknikariak eta Gaua estudioko lantalde guztia, ezinbesteko konplize izan dira lanaren azken emaitzan. Hori da, hiru egun edo horrela pasatu genituen, hemen bai, bertako jenderekin, Zubelekin eta holan, ba, bertan jesarrita, lurrean jesarrita, lineak begiratzen, abotsarenak, bai bajoarenak, bat guztia, gero batera jotzen hemen, eta horrek, claro, ze zuk ensaio gelan egiten dozuna, eta gero estudio aldera sartu zenean, hor aldaketa handi bat egon behar da, eta garbitasun punto bat egon behar da, bai, non, igual, ensaioak egiten duzunan ez dauen. Eta orduan oso garrantzitsu izan zen, horiek hiru egun horiek hemen lantzen eta ondo ataratzen abesti bakoitzaren soinua gero grabatzerako orduan. Apur bat komplikatu izan zen grabatzeko antzia horrek atzera botatzie, baina egiz ezan gero igerri genuen pilo bat zelako, bueno, bai emaitzan ikusten da eta bai gure grabetako orduen ba, askoz be gustora, askoz be lasai zau, ze ja gauzakaz, ideia guztizekaz klaru, eta, bueno, ja abestize 550 milioi literes jota. Igertzen zantez berdintzen da. Bai. Joten dana, hor dau, ez dau egizau. Egiz ezan, ezke, zeran grabe genuen da holan, azken finen dana, dana izen zan, era analogikoan. Orduen joten dana, hori zebi zentzuten, holan da. Bai, eta ez gendu nahi bez, zikindu urtetzen zen, baina ez da zikintza bez, baina, bueno, era batera, ez gendu nahi zikindu beste kanpoko soinu batzukin, oza, guk daukagun soinua, guk laurok generatzen dugun soinua da laukatu, orduan, ez dakik, igual bigarren disko baterako igual aldatzen da, hau, nor daki, ze beti guztien zaigu evoluzionatzea musiko moduan eta gauza berrekin jolaztea, baina diskontarako izan behar zen gauza oso garbia, analogikoa, lehen grabatzen zen moduan, badakizu. Ganea lortu izan be bai masterizazioan instrumento bakoitza beri iztu alizetie. Osa, entzuten zauzela, gu basun bajo entzun, kapazazara entzuteko, beristeko, beste instrumentoatatik. Musika ez da hil izena drama taldearen kantu batek. Eta musika bizitzeko aldarria egiten du taldeak kantu horretan. Ja urte bete pasau dela pandemia zizanetik eta guztia, eta abesti hau egia esan asko ze harinau idatzi zela, baina egia da erlazionau aldala perfectamente oin pasatzen ari den asuntoarekin, eta nolago gaituta gauden apur bat gure egoera honekin, eta azken baten zer jarraitzen dago bizirik egoten, ez da? Eta zer jarraitzen dago bizirik egoten? Ba, musikak, igual musikan ingurukoak ez, baina musikak berak bai jarraitzen dago. Eta orduan, ba, zer egin? Ba, bueno, idazten, jarraitu. Guk nahi dugu nik uste dut historia bat kontau gure diskoetan zehar. Orduan, hau gure lehenengo disko eta gainera portada ikusten badozu bat zenbakia dauka. Guk nahi dugu bilduma bat egin, eta lehenengoa beldurrak izan badira beste perspektiba batekin jarraitu urrengo diskoa. Oraindik badau zirri borro batzuk idatzita, eta badaude ideia batzuk edo historia bat kontatu nahi duguna,
Ze gure tatu oso importantea da histori bat kontatzea lan baten barruan. Eta orduan nik uste dut horti jarraituko dugula, gauza berriak sartuz, agian kolaborazioren bat edo ez. Oingoan bai. Baina bai, badauzela zirriborro batzuk gauza berriekin, piano gehiagorekin egia esan. Eta hildortatik jarraituko dugu nik uste dut. Bai, nik uste baietz. Nik uste dut, bueno, ez dakit nire edadekoa, baina behintzat nik eta guk jasan ditun arazoak eta kezkak eta bai eta beldurrak badauzela bertan. Oso erazberdinetan islatuta, baina beti hori ba, kutsu oso pertsonala ematen diogu gure musikari. Adibidez, ba hori, ez gara sartzen ez gauza politikoetan, ez gauzaetan, guretzat musika da kanalizadore bat, barruko kanalizadore bat, eta holan urtetzen dira gero abesti hauek. Esan doa moduan, laukatu beti izan da familia antzeko bat, ez da, txikitatik, oza, nahiko txikiak ginenetik idazten dugu batera, eta orduan guk hori nahi dugu jarraitu erakusten, eta hau ez dela talde bat, ba, jako ze. Bueno, nok daki, eltzen bagara berritxarrak edemudukoak izatera, vamos, bienvenido, osea. Baina bai daukagula buruan beti hori ba, erriko gauza bat, etxeko gauza bat, eta orduan horregaitik bebai pausu hau, ez da, historia kontatzera joatea, edo abestik disko konzeptualak egitera joatea. Gainera jauzi zaizkigu komentario zikin batez, eskuak ere belztu zaizkigu akordeonik soinurik ez. Ta orain zer egin musikaz bada ez ba besterik idazen jarraitu behar dut nik. Itzaz islatzen nire tristura musika izi. Aurrera begira diskoa zuzenean aurkeztu nahiko luke taldeak. Azken urte hauetako lana taula gainean borobildu. Hemendik aurrera zer, hori da asko galdetzen den gauza bat garaiontan eta askotan ez dakiguna zer erantzun. Hemendik aurrera nik espero dut kontzertuak egotea, espero dut, eta hortara goaz, de hecho, eta nahi dugu kalderatu eta plazaratu bebai gure musika eta jenteak zuzenean ikusteago bebai, ze guretzat, alde batetik guretzat gozada bada jente aurrean abestea, eta bestela betit nahi dut jentea bebai esperientzia hori eukitzea, ez da? Karu dauena da guk idazten jarraituko dugule, beti jarraitu dugun moduen, ba, bost urte edo sei urte hauetan egon garen moduen, eta guk aldogunien eta ikusten dugunien dekogule beste abesti bilduma bat olan guri guztetun jakune edo bintzete representan gaitzun dozkune, ba, bueno, ba, erabakiko dugu abesti zuzera tapio. Azken fin, bebai, feedback hori da igual gehien faltan botaten dugune eta diskoa atera eta gero ondino gehiago, ze aukera hori estenatek batera egoteko, defendatzeko eta ez bakarrik hori ikusteko publikoan begizetan abestizek zelan transmitidu dugu zen edo disko atera dugu momentu oso latz baten, oso latz baten eta hor superkonsciente gara. Baina bai, kriston gogoa dauzkagu kontzertuak egiteko eta normalena izango zena ba, hori dizpatara eta tur bat egin, gaur egun oso zaila dena eta gainera justo artista emergente moduan edo talde emergente moduan jo, ba, igual oztopo gehiago dauzela, ez da? Baina, bueno, hor jarraitzen dugu eta indarrez jarraitzen dugu eta nik uste dut egongo direla kontzertu politiko. Egin musika ez da hil, idazten jarraitzen dut nik, musika ez da hil.